Zirkuitu elektronikoak ederrak dira, bere modura. Artea direla esatea, asko esatea izango da, behar bada, baina bai izan daitezkela sorkuntzarako abiapuntu egokia. Hau, Arduino plaka bat da, hardware libreko plataforma bat, eta gela honetan artea sortzeko erabiltzen dute. Zirkuituak, plakak, soldagailuak, programatzeko pantailak, ez du ematen arte ederren fakultatean gaudenik, baina halaxe da. Hemen egiten ditugu edo egin ditzakegu bai performance, bai mapping eskultura edo objektuen gainean, baita ere argiekin jolastu edo baita ere proiektatzen diren irudiekin. Hemen atzean duguna ez da margolan bat, ez ba? Zer da, hor zirkuituak. Bai, hau da, guk erabiltzen dugun software programatu izateko historiak nahi balin baduzuet, erakusten dizuet zer egiten duen. Arduinoa, konektaturik, bai makinari, ordenagailuari eta argi sensore bati. Hori adibidez eramaten dugu eremu akustiko batera. Orain aditzen duguna, bada sensore horrek ematen duen neurria. Eta hori eraman da frekuentzi batera. Argia, soinu bihurtuta. Hoiz, orduan, ematen balin badiogu argi, eta, klaro, eman dezagun ni naizela performer bat, ni naizela leku izkutu baten, eta eraldatzen gauzak edo soinuak kontu honekin. Inspirazioa apur batekin artelan baten edo arte instalazio baten abiapuntua izan daitezke horrelako teknologiak. Hau, Patxik berak sortu du. Mapinak eta elkarrekintzak bat egin dute instalazio honetan. Mapinaren teknika ezaguna da azken aldian. Eraikinen edo beste dozein volumenen forme egokituz egiten diren proiekzioak dira. Kasu honetan, letra segidak agertzen dira lehiotxo moduko zuloetan. Bai, guk hartzen dugun soinua, bideratzen dugu datu horrek pinken duguz nahi duguzen balioak aldatzeko moduan, eta orduen, kasu honetan, audioakin, bertan dekogun proiekzioaren kolorea eta indarra areagotu edo kendu egiten dago. Hau da, soinuaren ezaugarriek aldatzen dute mapping hau. Hori da, realitateak aldatzen dau proiekzioa, bera. Ez dago aurre programatuta zer proiektatuko dan. Eta orain, itxi begiak eta eskura badituzue, jantzi entzungailuak. Entzuten dituzuen hauek ere artelanak dira, soinu paisaiak deitzen diete sortzaileek. Honekin grabatuta daude. Buru hauek ez dira eskulturak, mikrofonoak dira, mikrofono binauralak. Teknopolisen atera izan ditugu aurretik. Igogailuetan soinuaren kalitatean neurtzeko erabiltzen diren tresnak dira. Egiten dutena da, soinua gizakiak entzuten duen moduan jaso, belarrien lekuan dituzten mikrofonoei esker. Sí, son micrófonos. Ezkerreko belarriak eta eskuinekoak desberdin jasotzen dute soinua, bai denboran, bai intentsitatean. Hala, ikasgai honetan, ikasle bakoitzak bere burua eraikitzen du. Belarriek ere egilearenak bezalakoak izan behar dute. Buru mikrofono horrekin soinu paisaia bat sortzen dute, eta gero, entzuten duenak soinu esperientzia berbera izatea da asmoa. Grabazio binaural bat entzungailuetan entzunda, soinuak inguratzen gaituela ematen du. Hala gertatzen zait ikasleen lanak zuzentzen ditudanean. Entzuten dudana eta gertatzen dena nahasten ditudala, eta atzera begiratu behar dut egia den ala grabazioa den jakiteko. Softwarea da giltza artearen adierazpen berri askotan. Enrique, ikerlaria eta saileko informatika aholkularia da, nolabait. Bere egitekoa da, ikaslei erreminta hauek gerturatzea.
bloketan bildu dituen komandoak eta aginduak elkarrekin lotuz, errazagoa da nahi den emaitza lortzea. Ikasleek, piezekin jolastu baino ez dute egin behar. Objektu hauen bitartez, kasu honetan, soinu hau manipula dezakegu. Bere amplitudea, kolperik duen, eta hori guztia sentsore bat balitz bezala erabil dezakegu, mikrofono bat medio, instalazio batean. Adibidez, txalo eginez edo altuago hitz eginez, ahotsaren volumenarekin, bideo baten parametroak aldatu, argiak piztu, motor bat martxan ipini eta abar. Eta zer egin daiteke software honekin? Hona hemen, adibide batzuk. Eta hemen egiten duguna da, webcam ekartzen du X da Y posizioa, pixelarena, nire eskukoa, eta horrekin egiten dugu scratch bat bideoan. Hau da, DJ bezala, bideoa alde batera edo bestera pasatzeko. Eta hori posible egiten duen programazioa da hauxe. Beste adibide honetan ere, webkama da ikuslea artelanaren partaide bihurtzeko bidea. Kamerak jasotzen duen irudia hirukoiztuta bueltatzen du pantailak, baina ez denbora berdinean, atzerapenarekin baizik. Efektua, bitxia eta nasgarria ere gerta daiteke. Orain arte tradizionalki eduki ditugu beti material batzuk, hau da pintura, eskultura, edolako materialak, pizka bat sortzeko, baina oraingo materialak dira ikus-entzunetik datozena eta tresneri elektronikotik datorrena. Eta batez ere horrekin lortzen dugu beste abiapuntu batetik hastea gure sorkuntza, hau da, ez bakarrik, sortzaile edo ikusle pasibo bat bateri zuzentzea, baizik eta ikusle pizka bat aktibo bateri, ez? Kasu honetan, arte instalazioa eraikitzeko oinarria, Kinect izeneko bideo-jokoetan erabiltzen den sentsore hau da. Gailuak berak eraikitzen duen munduan gertatzen da dena. Argi infragorriaren bidez, puntuz osatutako errealitate virtual bat marrazten du, eta errealitate horretan teklatu bat sortu du Patxik. Noraia gauden pantailaren beste aldean, orduan, hain zuzen, pantailaren beste aldean eraikitzen dugu beste mundu bat.